eskerrik asko aurkezpenagatik, apur bat lotzatuta utzi nauzu, eta eskerrik asko batez ere antolatzaileei, ez bakarrik gonbiteagatik, niretzako plazer bat da hemen egotia, baina baita nik uste eskertzekoa eta zoriontzekoa dela honelako ziklo bat antolatzen duten antolatzaileei. Guretzako batez ere matematikarientzako ez da bat ere erresa gizartera iristea, ez da bat ere erresa kontatzia populazio orokorrari zer egiten dugun, zertaz aritzen garan eta guk egiten dugunak ze balio daukan gizartearentzat. Orduan hau guretzat aukera berezia da eta horregatik nik uste eskertu behar diegula gauza askogatik. Orduan, baiak eta berandu goazen, az gaitezen nik gaur zertaz hitz egingo dudan pixkatxoa kontatzen. Nik izenburua eskatu zidatenean, izenburua bota nuen erakargarria izan ziteken izenburu bat, erakutsi nahian nik matematika eta osasun mundua bateratzen ditu dela eta bi gauzatan lan egiten dudala. Orduan, bota nuen izenburua Norbere Neurriko medikuntza 21. mendeko erronka. Kontatuko dizuet lehendabizi zergatik aukeratu nuen izenburu hau. Norbere Neurriko medikuntza esaten dugunean, askok seguruenik pentsatuko duzue, hau dela termino bat, zientzilariok inventatu duguna, asko gustatzen zaigu zientzilarioi terminoak inventatzia, eta gero horiek joaten dira, batzutan bai, beste batzutan ez, baina askotan joaten dira gizartean ezartzen, eta jende askok erabiltzen ditu termino zientifiko horiek askotan jakin gabe zer diren, eta nire ustez hau da horrelako termino bat. Jende askok erabiltzen du, Norbere Neurriko medikuntza edo medikuntza personalizatua, eta askotan ez dakigu zer den ere. Orduan, ni neu hasi nintzen bilatzen zein zen horren definizio zehatz bat, definizio zientifiko bat eta zehatz bat. Eta aurkitzu nuen Estatu Batuetako Osasun Institutoan eta hain zuzen minbizian lan egiten duen institutoan agertzen zen gaixotasuna prebenitzeko, diagnosia egiteko edo tratatzeko orduan pertsona baten gene, proteina edo inguruneari lotutako informazioa erabiltzen duen medikuntza dela, Norbere Neurriko medikuntza edo baita deitzen zaiola doitasun medikuntza. Eta pentsatu nun, hau beti izan beharko luke horrela. Gu medikuaren gana joaten garanean, nahiko genuke medikuak gu edo diagnosi bat egiterakoan edo tratatzerakoan gure ezaugarrietan pentsatzia eta agian ez dakit gene edo proteinan informaziorik azeran izango duen, baina behintzat inguruneari buruzko informazioa izan beharko luke edo galdetu beharko luke. Pentsatu nuen, agian ez da hain gauza berezia eta hain termino ez ezagun bat. Gero, minbiziaren kasuan, termino hau sortu da minbiziaren inguruan, eta Norbere Neurriko doitasun medikuntza definitzen dute gehiago como tumorearen informazioa erabiltzea, bai diagnosia errazagoa edo goiztiarra izateko, bai tratamendua planifikatzeko, edo tratamenduaren eraginkortasuna neurtzeko, eta baita pronostikoa aurre izateko. Eta honen adibide jartzen zituen, tumore zelula zehatz batzuk tratatzeko ematen diren terapia gidatuak gaur egun edo diagnosi proba giza erabiltzen diren tumore markatzaileak aipatzen zituen bereziki. Hori dana kontutan hartuta, esango genuke definizio honen edo medikuntzaren arlo honen oinarria minbizian sortu dala eta arrazoia argia da. Minbizia dalako gure 21. mendeko gaixotasun garrantzizkoenetariko bat, gaixotasun kronikoa bihurtu den bat, gaur egun minbiziarekin biziraupena luzea daukaten gaixo asko daude, orduan hoien tratamendua eta hoien biziraupena eta bizikalidadea lantzea oso importantea bihurtu da, eta hori nolabait bideratu behar da Norbere Neurriko medikuntzarantza, pertsona bakoitza, gaixo bakoitzak behar duena erabiliz. Eta nolabait definizio honen sarrera izango litzateke individualen informazioa bereziki erabiltzen dela, zehatza erabiltzen dela, baina helburua izan daiteke bai prebenitzeko, da diagnosi goiztiarra egiteko, bai diagnosia bera egiteko edo baita tratatzeko. Eta orduan urrengo galdera da, eta nun dago matematika hemen? Orain arte ez dut matematika hitz egin, da ni matematikaria naz, medikuntzan lan egiten dut, baina matematikaria naz. Orduan matematikaz ere hitz egingo dugu. Non dago matematika hemen?
Guk askotan, ni oitxuta nago matematikaz eta osasunaz hitz egiten dudanean, jendeak ikusten du bakoitza mutur baten. Ez ditut urrunago jarri ez neukalako tokirik, ez? Matematika mutur baten, osasuna beste mutur baten, eta bidean zer dago erdian, askotan pentsatzen dugu hor dagoela zubi luze bat, eta bide hori egiteko ere behar dugula, seguruenik esfortzu handi bat eta denbora luze batetik besterantza joateko. Hori da, nolabait jende askok ikusten duena matematika eta medikuntza edo osasunaren artean. Baina, niri definizio hau edo irudi hau hasieran arrotza egiten zait, baina gero pentsatzen dudanean hau baino arrotzagoa izan daitekela, da esate baterako pentsatzia agian ez daudela hain urrun, baina daukadan zubia, ez dela agian hain luzea, ez dela ez da esfuerzo bidez egin dezakedan bide bat, baizik eta tartean kristolako amildegia dagola, eta ez gara ez da usartzen batetik bestera juten. Agian hain urruti ez ikusi arren, hemen ikusten duzuenez, irudi hortan zubi erosoa ez da esfuerzo eta denboraren bidez jorratuka dugun bide bat, baizik eta agian ausardia behar da hortik pasatzeko, eta hori dela gehiago nik ikusi dudana gertatzen dana mundu honetan. Orduan, pixka bat nire helburua gaur da zuei erakustea zein den nola ikusten dudan nik eta zein gustatuko litzaidaken niri bide hori jorratzeko aukera izatea. Osasuna hitz egiten dugunean, 21. mendeko erronkataz hitz egingo dizuet, eta hemen argi utzi nahi dut, erronka asko daude osasunaren inguruan munduan zehar, eta nik hemen erronkataz hitz egiten dudanean gure gizartean pentsatzen ari naizela, eta ez nagoela gozez hiltzen diren pertsonataz pentsatzen edo etorkinen egoeraz pentsatzen esate baterako. Hau da, gure inguruan nolabait bizi garen on erronkataz hitz egiten ari naizela. Hori lehendabizi argi utzi nahi dut, porque nik hemen aipatuko ditudan erronkak askontzako ez dira hain erronkak izango. Orduan, 3 erronka bota ditut nik hor, eta hauek maiz agertzen diren erronkak dira, eta 51. mendean aurre egin behar dugunak. Lehenengoa izango litzateke oraintza aipatu neurriko medikuntza. Guk behar dugu nolabait prebentzioa, diagnosi goiztiarra eta tratamendua egokia izatea eta personalizatua izatea. Hori izango litzateke erronkatariko bat, nola aurre egiten diogu horri. Baina horri oso lotuta ere daude gaur egungo gaixotasun kronikoak. Populazioa gero eta zaharragoa gara, orduan gaur egun dauzkagun gaixotasunak asko dira kronikoak, eta gaixo kroniko horiei aurre egin behar zaie eta aspektu askotan evoluzioa aurre izateko gai izan behar gara, ez bakarrik pertsona hoien edo gaixo hoien egoera hobetzeko, ez dugu lortuko sendatzerik, orduan lortu behar duguna da bizikalidadea eta ongi izatea, ona izatea, baina bebai gu bizi gara sistema publiko baten, orduan sistema publiko batek aurre izan behar du nola aurre egingo diogun hor sortuko diren arazo ezberdinei. Eta horri lotuta bebai, 3. urratsen izango genuke osasuna nola neurtzen dugun. Gaur egun osasuntzu egotea ez da soilik gaixo ez egotia. Gaixo ez egotia baino askoz gehiago da. Guk esaten dugu osasuntzu gaudela nolabait ongi izate bat daukagunean, bizikalidade on bat daukagunean, gauza asko ulertzen ditugu osasunarekin, ez bakarrik gaixotasun falta. Hor agertzen dira parametro berriak osasuna neurtzeko. Ja ez da osasuna neurtzen soilik heriotza tasatan edo intzidentzia tasatan edo oinarritxuta baizik, eta osasuna neurtzen da populazioaren ongi izatea. Eta hor agertzen zaizkigu ongi izatea, bizikalidadea, hauskortasuna, menpekotasuna, gure pertsona nagusiak noiz bihurtzen dira menpekoak, edo menpeko bihurtzeko arriskua handian noiz daude hauskorrak direnean. Hori dana neurtu behar dugu, eta hori oso subjetiboa da, hori neurtzeko tresnak behar ditugu. Horiek dira nik aipatuko ditudan 3 erronka potoloak nolabait. Eta horietaz hitz egiteko aurkeztuko dizkizuet 3 adibide, eta gure inguruko adibideak aukeratu ditut hain zuzen erakutsi ahal izan dudalako gu berton ere horretan lanean ari garala, eta seguruenik ez gara izango Estatu Batuetako zintzilarian beste ospetsuak, ez gara, baina bai gauza desente egin ditugula arlo honetan, eta hori da erakutsi nahi izan dizuedana, gure inguruan egin diren gauzak. Ekarri ditudan 3 adibideak aipatu dizkizuedan erronkari lotuta daude, eta lehenengoa izango litzateke
diagnosi goiztiarra. Eta hain zuzen, bularreko minbizia duen emakumearen bizi iraupena. Behin diagnosia eginik, diagnosia goiztiarra eginik, ia ze bizi iraupen daukan emakume horiek eta nola aurrezaten dugun hori. Bigarrena izango litzateke aurrezatea evoluzioa gaixotasun kronikoetan. Eta aukeratu dudan gaixotasun kronikoa da hain zuzen gehien ematen dana gaur egun gure inguruan. Eta da birikitako gutxadura kronikoa, hau da, arnaz arazoak dituzten gaixoak dira, eta paziente hauek normalean adinekoak izaten dira, eta gertatzen dena da ezusteko larritzeak izaten dituztela. Eta ezusteko larritze bat daukatenean, larrialdietara juten dira, eta larrialdietan protokolo bat dago, beraiek tratatzeko eta ikusteko zer egin behar zaien, eta batez ere importantea da aurre ezatea nolako evoluzio eukiko duten epe motz ertainean jakiteko ingresatu behar diren, edo etxera bidali aldiren, edo zein arrisku dauzkaten. Hori da bigarren adibidea. Hirugarrena izango litzateke zabalagoa. Osasuna neurtzerakoan, parametro berri horiek lehen aipatu dizkizuedanak nola erabiltzen ditugun. Eta hor aukeratu dudan adibidea da, elikadura desoreka duen neskak, eta neskak dinok gehienetan nesketan ematen den gaixotasun kronikoa dalako, oso neska gazteetan, beraz, gizartean garrantzia handia daukan gaixotasun bada eta askotan ez zaiona ematen behar duen garrantzia. Bide hori aukeratu dut erakusteko nola horrelako neska talde baten guk nola ikusi dezakegun edo nola neurtu dezakegun beraien bizikalidadea. Beraientzat bizikalidadea da parametro importante bat beraien gaixotasuna neurtzeko, eta askotan gaixotasuna tratatzen da fizikoki. Elikadura desorekak dituzte, orduan jan egitean jartzen da indarra eta ez hainbeste beste gauza batzuk tratatzean. Lehenengo adibidearekin hasteko, aipatu dizuet bularreko minbizia duen emakumearen bizi iraupena hitz egingo dudala. Eta horretarako hartu dut webean dagoen erraminta bat, Predict deitzen dana, eta erraminta honek bermatzen duena da doainik webean dagoen aplikazio bat da, eta orduan egiten duena da aurrezan bularreko minbizia diagnostikatu, operatu eta operatu ostean emakume batek daukan bizi iraupena 5 eta 10 urtetara. Orduan, eredu matematiko bat dago honen atzean, bizi iraupen hau ematerako eredu matematikoa behar dugu, guk ez dugu ikusten, guk ikusten duguna da, orain erakutziko dizuet nola den aplikazioa, guk eredua ez dugu ikusiko, baina eredu matematiko konplexu bat dago honen atzetik, web aplikazio baten implementatua dago, guk ez dugu ez da eredu matematikoa, ez da programazioa ikusiko, aplikazio simple bat, kalkuladora tipoko aplikazio simple bat ikusiko dugu, baina atzetik dago alde batetik eredua garatzeko lana eta beste alde batetik hori implementatzeko programazio guztia. 5 eta 10 urteko bizi iraupena aurre esateko erabiltzen da, eta tratamenduen eragina neurtzen du gainera bizi iraupenean, eta hemen dator norberen neurriko medikuntza lehen aipatzen nuena, ematen ditu bizi iraupen ezberdinak, tratamendu bat edo beste bat erabiliz edo bat ez erabiliz, nolabait balio du bai emakume batek ikusteko ia noraino merezi di edo berak balio izateko tratamendu bat edo bestea hartzea. Zenbat irabaziko da bizi iraupenean eta agian beste gauza batzuk orekatu beharko ditut bizi irabazte horrekin. Balio du, esaten dizuena, erabakiak hartzen laguntzeko, bai emakumeari, baita tratatzen duen medikuari, eta erabaki bateratu bat hartzeko eta adostu bat eta informatu bat hartu ahal izateko. Britainia handiko pazienteekin garatuta dago, hau da, lehen esan dizuet gure inguruko adibideak ekarriko dizkizuela, hau da lehena eta ez da gure ingurukoa, baina orain esango dizuet zergatik ekarri dudan. Berez hau garatu da, eredu matematikoa garatzeko erabili da gaixo lagin bat, eta gaixo lagin bat behar izan da, hainbat emakume, gaixotasuna pairatzen dutenak, operatuak izan direnak, eta jarraitzu behar izan dira denboran zehar, gutxienez 10 urte jakiteko ze bizi iraupen dagoen 5 eta 10 urtetara. Gure
inguruan hain talde handi bat eta denbora luzean jarraituta oraindik ez daukagu, beraz, hau ekarri dut hau dalako gehien erabiltzen dana munduan zehar, baina bai egia da Euskal Herri mailan hau baliostatzeko programa bat eta proiektu bat dagoela martxan, 7. urtean gaude momentu honetan 2000 eta piku emakume daude jasota informazioa eta 5 urtetara ja egin dezakegu bizi iraupenaren aurre esatea eredu honekin eta hau baliostatzen ari gara momentu honetan eta hemendik 3-4 urtetara espero dugu 5 eta 10 urtetarako baliostatua izatea. Eta hori bai bertoko talde bat ari gara horretan lanean. Hau da ikusiko genukena, guk esteka hortan sartuko bagina, eta nik hemen sartu dudana da emakume baten datu inventatuak, sartu dut bat, eta sartu ditut eskatzen dituen datuak. Eskatzen duen lehenengo gauza adina da, 60 urte sartu dut, urrengo gauza eskatzen dana da, ia nola detektatu den minbizia, ia sintomak izan dituelako, edo baeketa programan diagnostikatua izan den, hor nik baeketa programan jarri dut, operatu ostean ze tamainako tumorra zeukan, 10 milimetroko tumorra zeukan, ze larritasun graduan zegoen tumor hori, detaile kliniko bat da, 3 dago bananduta eta bigarrena jarri diot, zenbat ganglio edo nodo positibo zituen, 5 jarri ditut, eta gero behan daudena dira tratamendu ezberdinak, hormona terapia ezberdinekin, maiz edo behintzat erabiltzen diren tratamendu ezberdinak dira, ER status hori agertzen dana eta HR status hori, eta Ki67 ere hormona terapiak dira. Orduan, hor jarri dut, ER statusa asko erabiltzen denez gure inguruan, positiboa dela, erabiltzen ari direla, ER2 eta Ki67 ez diren esain ezagunak jarri dut ez dakigula, ez dakit erabiltzen ari diren edo ez, eta kimioterapia jarri dut, edo ez da erabiltzen, edo 2 gradu ezberdinetako kimioterapia dago, bigarrena da gehien erabiltzen dana gure inguruan, hori jarri dut. Hor predict survival hori zapalduko bagenu, lortuko genukena, hainbat gauza lortzen dira, baina hau da nolabait azpimarratu dudana. Lortzen duguna izango litzateke, bizi iraupena 5 urtetara, nek markatzen, ez dauka markadore, hola, bai, hemen 5 urtetara eta hemen 10 urtetara. Eta ikusten duguna da 5 urtetara, oda diagnostikotik eta operaziotik 5 urtetara 150 emakume bizirik irauten dutela, inolako tratamendu gabe, eta hormona terapia erabili ezkero, 82 izango liratekela, 80 izan beharrean, eta hormona terapia eta kimioterapia erabiliz 83 izango liratekela. Hor, emakume batek ikus dezake, nolabait nahi duen edo ez terapia bat hartu edo ez hartu. Eta hemen 10 urtetara, berdin, 75 bizirik irauten dute, 5 gehiago hormonakin eta 7 gehiago hormona eta kimioterapiak bilduko bagenitu. Orduan, hortik zerekin geratu behar gara, ez? Hortik geratu behar gara, lehenengo gauza nik gaixo bezala ere galdetuko zein da fidagarritasuna, zein da emaitza hauen fidagarritasuna, niri onkologoak hau erakusten badit, zer nik sinistu behar dut edo zertan fidatu behar naz. Lehenengo eta behin kontutan hartu behar duguna, hemen zorizkotasuna importantea dela, hauzazko emaitza bat da, beraz ez da nire kasuan edo pertsona zehatz baten kasuan ez da, 100% egia izango, ez da pentsa ere ez, hau globalean begiratu den zerbait da, eta kontutan hartzen ez milaka aspektu daude konta hauetan, baina hala ere ez da bakarrik esatea honen besteko bizi iraupena dago edo honen besteko bizitzeko probabilidade arriskua dago, baizik eta askoz ere bideratua dago tratamenduetara. Gero, informazio gehigarria da, jakina hau izan behar du, beste hainbat gauzakin batera erabakiak hartzeko lagundu behar duena, baina beti osagarri bezala eta ez gauza isolatu bat bezala. Eta bai, importantea dela, jakitea metodo zientifikoan oinarritua dagoela. Men atera diren datu guztiak ez direla zenbaketa zoiletatik ateratzen, baizik eta metodo zientifikoan oinarritua daudela, eta horregatik jarri dut hemen nolabait hori argitaratu izan den artikuluaren pantailazo batzuek ikusteko.
Guazen bigarren adibidera. Bigarren adibidea izango litzateke birikitako kutsadura kronika duen pazientearen ezusteko larritze horren ondorioak. Kasu honetan, hau bai da gure inguruan osorik garatu den proiektu bat. Proiektu honetan egin dugun paziente birikitako kutsadura kronikoa duen paziente bat, ezusteko larritze badaukanean eta larrialdietara doanean, eta hemen erabili ditugu Espainia osoko dezente ospital erabilita daude, baina gure inguruko ospitale, Osakidetzako ospitale importante guztiak daude, eta egin dugu garatu aplikazio bat eredu batzutan oinarritzen dana aurre esateko ze eboluzio izango duen epe motzera, aste betean ze eboluzio izango duen. Eta hori garatu dugu eta jarri dugu eskura nahi duenak erabili ahal izateko. Eta egin dugu, berriro eredu matematiko batetan, kasu honetan bi eredu matematikotan oinarrituta dago, garatu dugu bai web aplikazioa aurrekoan bezala zuzenean internetik webean sartu ahal izateko, baina baita kasu honetan Androiderako aplikazio bat garatu dugu telefonora jaitsi ahal izateko edo tabletera jaitsi ahal izateko. Egiten duena da aurrezan larritzearen ondorioz, ospitalean pazientea dagoenean larrialdietan, larritze horren ondorioz, hurrengo astean ze arrisku daukan. Hil egiteko, heriotzarako edo zainketa intentsiboen beharra izateko. Ikusi ditugunak edo klinikoak behintzat azpimarratzen dituztenak ondorio larri importanteenak bezala. Hau gehien bat medikuentzat pentsatuta dago, medikuentzat larrialdietan erabakiak hartzen laguntzeko, eta bai esan dizudana gure inguruko paziente eta ospitaletan tratatzen diren pazienteetan oinarrituta dago. Hau izango litzateke, eskumaldean daukazuen hau izango litzateke, telefonoan daukan itxura eta goiko zatian egiten duguna da bete aldagai hauek izango lirateke edo ezaugarri hauek importanteak izango liratekenak evoluzioa aurre ezateko eta hemen behan ikusiko duguna evoluzioa bera izango da. Beteko dugu, hemen ekarri dut adibide bat, aurrekoa gazteleraz erakutsi dizuet, hau inglesez erakusten dizuet, bi hizkuntzetan garatuta dago, telefonoaren hizkuntza aurre ikusten du eta hizkuntza hortan funtzionatzen du, pixka pentsauta nazioartean ere erabili ahal izateko, eta hemen bete dugu paziente bat, orain arte oxigenoterapia, oxigenoa izan duena, larritxu baino lehen ere etzian izan duena inoiz, konstiente ez dagoena, inkonstiente dagoena iristen denean, gainera arnazteko birikiak erabiltzeaz gain beste gihar batzuk ere laguntza behar duena beste gihar batzuna arnaza hartu ahal izateko, 55 urte ditu, disnea arnazeztua da, arnazeztu nahikoa dauka, 0tik 4 doa, orduan 3 bezala markatzen dugu, nahikotxo dauka, bere pH-a odolean 7,35 da, eta bere karbono dioksidoa odolean 55,7 da, datu klinikoagoak dira, eta zapalduz puntuazioa lortzeko ematen diguna da heriotza izateko 10ko puntuazioa eta zailkatzen du 10koa larria bezala, ikusten dugu hain zuzen, hemen akatz bat dago, bai, akatza da, bai ez, parkatu. 7tik 11 da larria, pentsatzen nuen oso larria markatzen zula, 7tik 11 da larria eta 10 dauka paziente honek, eta zainketa intentsiboen beharrarako 13 puntuazioa ematen digut, hemen ikusten dugu 13, moderatua bezala. Honek balioko luke hain zuzen ez da pazientearentzat, baizik eta gehiago medikuak hartu ahal izateko, ingresatu ez ingresatu, larrialdietan utzi, etzera bihali, erabaki hori hartzen laguntzeko. Berriro, emaitza hauen fidagarritasuna zein da? Aurreko gauza berdinak aipatuko nituzke, zorizkotasuna, oda paziente guztiei ez zaie gauza berbera gertatzen, denak ez dute berdin erreakzionatzen, hemen dauzkagun ezaugarriak batzuk dira eta ez denak. Gero, informazio gehigarria izan behar du, eta batez ere erabakiak hartzeko laguntza, kasu honetan medikuarentzat, baina gure esperientzia izan da, hau martxan jarri da, badaramatzaia urte bat, martxan hainbat jaitsiera
direla egon dira, hainbat medikuk erabili dute, eta batez ere mediku gazteak erabiltzen ari direla, eta balio duela bebai mediku gazteen esperientzia faltaren eskarmentua lortzen laguntzeko. Askotan erabiltzen dutela, ez hainbeste paziente hori aurrean daukatelako, baizik eta pentsatzen ari dira izango balute. Oda, paziente hau momentu baten, bere pH-a okerrera jongo balitz, zer gerta daiteke. Oda, nolabait aurre esaten ari dira ez bakarrik evoluzioa, baizik eta zer aurkitu dezaketen paziente zehatz batekin. Eta berriro, metodo zientifikoan oinarritxuta dago, eta kasu honetan, aipatzen nizuen bi eredu daudela, bata heriotza aurrezateko eta bestea zainketa intentsiboen beharra aurrezateko, eta hemen daude bi publikazio zientifikoak eredu horiek nolabait baliostatzen dituztenak, eta biak gure inguruko klinikoak landuta eta gure inguruko klinikoak eginda. Bueno, hirugarren adibidea izango litzateke desorekadun nesken bizikalidadea neurtzea. Eta hau pixkatxo bat ezberdina da. Ezberdina da eta denbora luzeagoan egindako ikerketa bat da. Kasu honetan, Barrualde Galdakao Osasun Institutuan edo ospitalean tratamendupean dauden 193 emakume erabili dira, neska, eta bizikalidadearen hainbat aspektu dira, 8 dimentsio ezberdin landu dira bizikalidadean. Eta helburua zen pixka bat beste faktore batzuk, beraien adina, larritasuna, beraien zenbat denbora zeramaten gaixorik, ze diagnosi zeukaten, beste gaixotasun batzuk zituzten, beraien estres mailak, ohiturak, ikasketak, honek ze eragin eduki dezaken bere gaixotasunean. Eta helburu nagusia zen hori bizikalidadean eragiten duten faktore horiek identifikatzea, tratamendua nolabait bideratzeko faktore horiek faktore horiei aurre egin nahian, hori zen pixka bat helburua. Kasu honetan ikerketaren pausuak esan dizudanez luzea izan da, porque aurkitzu genuen lehenengotariko arazoa izan zen nola neurtzen dugu bizikalidadea. Bizikalidadea ez da zerbait neurtu dezakeguna errez, ez daukagu termometro bat hori neurtzeko, galdetu behar diegu beraiei, beraiek azkenean beraien erantzunak daude beraien espektatibatan oinarrituta, nola neurtuko dugu bizikalidadea. Horretarako lehenengo galdetegiren bat aurkeratu behar genuen. Ez zen galdera bat, ez zen nahikoa, ze galdetegi aukeratzen dugu guk bizikalidadea neurtzeko. Galdetegia aukeratu genuen, egin genuen bilaketa bat, galdetegi egokia aurkitzu genuen, baina jatorrizkoa inglesez zegoen. Orduan, lehenengo gauza begiratu behar genuena zen, geneukan guk ordezkorik gazteleraz eta euskeraz, inglesezko galdetegi hori bai zegoen gaztelerara itzulita, baina euskerara ez. Egin behar genuen lehenengo gauza zen euskerara itzuli eta baliostatu galdetegi hori. Gero, behin baliostatu genuenean eta galdetegia pasatu genienean pazientei emaitzak izan genituenean beste arazo bat izan genuen. Eta da, nolabait erabiltzen diren eredu matematikoak edo historikoki erabili diren eredu matematikoak horrelako datuak analizatzeko ez ziren baliozkoak, ez zuten balio. Guk ikusten genuen matematikoki behar ziren hipotesiak ez zirela betetzen. Orduan hortik aterako genituen emaitzak ez zirela fidagarriak izango. Metodo zientifikoak utz egiten zigun guk ezagutzen genuen metodo zientifikoak kasu hortan. Egin genuena zen metodologia garatu, egokitzu kasu hortara eta metodologia garatu hori analiziak egin alizateko. Behin metodologia garatu, hurrengo lana izan zen hori nolabait pakete informatikoetan edo ordenadoretan implementatzia. Gauza da matematikoki formulazio matematikoa egitea, pero hori erabilgarria egin behar genuen. Hori izan zen hurrengo lana, azkena zen gure helburu zena, zen analiziak egitea. Analiziak burutu genituen eta berriro hemen ekarri dizuet hor agertu zen publikazio zientifikotariko bat, hainbat agertu ziren, pero hau zen azkenengoa. Zeintzu ziren lortutako emaitzak, hemen ez du zenbakirik ekarri, bakarri saiatu naz apur bat labur biltzen, gauza asko egin genituen ez emaitza asko izan genituen ere. Orduan, neurtu genituen alde batetik bizikalidadea zein inpaktatua zegoen fizikoki, emozionalki eta sozialki. Neska gazteak dira, orduan, inpaktatua egon daiteke beraien osasuna, bizikalidade aldetik neurtuta, bai fizikoki, batzuk oso argal daude, eta fizikoki
fisikoki oso larri daude, baina beste batzuk egon daitezke oso inpaktatuak emozionalki eta ikasketekin arazoak dituzte edo harremanetarako arazoak dituzte. Eta baita egon daitezke inpaktatuak sozialki, ez dira ateratzen, beldur dira, lotza dira, eta abar. Hiru gauzak aztertu genituen edo hiru gauza horietatik azpimarratzekoa iruditu zaidana ekarri zuen Nikona. Lehenengo gauza, fizikoki, nuena zen gaixotasun larria daukan emakumeak, hau da anorexia, bulimia baino larriagoa da, 6 aldiz aukera gehiago duela bizikalidadea bajuagoa izateko arina daukanak. Hori zen, fizikoki nolabait espero zen zerbait, baina 6 aldiz inpaktatu zuen baita medikoak apur bat inpaktatuak zeuden honegatik, 6 aldiz gehiago asko da. Gero, emozionalki, depresioa duten pazienteak 4 aldiz aukera gehiago du, depresiorik ez duenak baino bizikalidade bajuagoa izateko. Hemen, lehenengo gauza, azpimarratzekoa zen agian depresioa tratatu behar da. Ez bakarrik gaixotasun fizikoa, porque depresioa arintzea lortzen badugu, beraien emozionalki bizikalidadea hobea izango da. Agian ez dugu lortzen pisua irabaztea, baina pisua irabaztearekin batera depresioa tratatzen badugu, bi gauzak batera tratatzen ari gara. Alde sozialetik, ikusi genuen antsiedadea duen pazienteak 2,5 aldiz aukera gehiago daukala antsiedaderik ez daukanak baino bizikalidade bajuagoa izateko bebai. Antsiedadea zen beste gauza bat, zirudiena tratatu behar zala nolabait batera, baina modu izolatuan ere tratatu daiteke. Eta hori ziren bai antsiedadea eta bai depresioa ziren bi aspektu askotan klinikan paziente hauetan ez direnak tratatzen da gaixotasun fizikoa, baina ez hainbeste gizarteratzea edo alde emozionala. Eta berriro, guzti hau kontauta, orain izango didazu eta non dago matematika adibide horietan, nik ez dizuet matematikarik, baina espero dut konturatuko zinetela behintzat atzean hor matematika asko dagoela. Ze matematika dago horren atzetik? Daukagu alde batetik estatistika, eta estatistika matematikaren arlo bat da, eta hemen estatistikariok askotan daukagun arazoa da, estatistika ez dela matematika kontsideratzen, baizik eta soziologiari lotutako zerbait kontsideratzen dela, eta ez da, gezurra, soziologian estatistika asko erabiltzen da, eta ikerketa soziologikoetan eta abar, analizi estadistikoak asko erabiltzen dira, baina estatistika bera zientzia bezala matematiketan kokatua dago, eta garapen estadistikoak behar ditugunean hori ez dugu soziologian egingo edo ez dute soziologoak egingo, baizik eta matematikariak egingo dute gehienetan. Estadistika aldetik, lehenengo eta behin aldagaien definizioan, nola edo ezaugarrien definizioan, nola definitzen dugu guk bizi iraupena. Zer da bizi iraupena? Zenba denbora bizirik egiten dugun, noiztik noizera, zelan neurtzen dugun hori, arriskua. Zer da arrisku bat edo probabilidade bat bezala nola definitu dezakegu hori matematikoki. Horiek agian logikoagoak dira, baina bizi iraupena, azken adibidea erakutsi dizuedana nola definitzen da bizi iraupena, guk hori kuantifikatu behar dugu gero matematikoki tratatu ahal izateko. Gero baita laginketa edo individuen aukeraketa. Nola aukeratzen ditugu guk individuak, zein laginak aukeratzen ditugu. Lehenengo adibidean esan dizuet, Britainia handiko datu base baten oinarritsuta dagoela eredua, eta guk nolabait ez dakigu eredu horrek balio duen gure gizarterako. Hori egin behar dugun zerbait da, guk aukeratu behar dugu hemen lagin bat eta ikusi benetan hor garatu duten eredua baliagarria den edo ez, agian ez da. Ez bada baliagarria, beste garatu beharko dugu, baliagarria bada, ez dugu gurpila berriz inventatuko eta berdina erabiliko dugu, baina hori begiratu behar den zerbait da. Gero, eredua, hau da, agian zatirik argien geratzen dana, eredua bera formula matematiko bat da, guk hor zenbakiak erakutsi dizkizuedanean, 3 adibidetan, bai bizi iraupenean, baita arriskuan, eta baita esan dizudenean 6 aldiz aukera gehiago dauka honek, beste honek baino bizikalidade bajua izateko, hor atzetik formula matematikoak daude. Hoien garapena, baliostapena, fidagarritasuna neurtzea, eta populazio ezberdinetara hedatzea hori dana estadistikan kokatuko genuke. Baina ez da estadistika hemen erabiltzen dugun gauza bakarra, matematika aplikatua eta konputazio arloa ere ikaragarri erabiltzen ari gara. Guzti hau, formula matematikoetan garatzea ez da nahikoa. Gu gai izan behar
formula matematiko hori modu azkar baten erabiltzeko ordenadoreak erabiliz, kalkulu horiek, kalkuladora erraldoi bat bezala erabili ahal izateko. Eta hor izango genuke programazioa eta implementazioa, izango genuke aplikazioaren garapena, oda Androiderako erakutsi dizudan aplikazio hori, horretarako konputazioan lan egiten duen pertsona baten laguntza behar izan dugu, eta hemen dago arlo bat oso importantea dana eta oso modan dagoena. Eta da, gu gaur egun big data honen munduan sartzen ari gara, beste termino bat hain maiz erabiltzen dana eta matematikari oso lotuta dagoena ere, datu ikaragarri asko ditugu, badirudi denak eskura daudela, orduan erabil beharko genituzke datu hoiek, eta datu hoiekin ereduak elikatu egin beharko genituzke. Hau da, guk eredu bat daukagu, eta lehen esan dizuet, bularreko minbizia duten emakumeen eredua Euskal Herrian 5 urterako, ja garatzen ari garala 10 urterako, hemendik urte batzutara garatzen izango dugula, baina behin garatuta sartu beharko genituzke ereduan, paziente gehiago dauzkagunala, gehiago sartu, aberazteko eta emaitzak fidagarriagoak izateko. Eta hori da gaur egun deep learning deitzen zaion arloa. Bueno, hori dana esan da, orain adibideak erakutzita, espero behintzat batzuk konbentzioa zuela, matematika importantea dela osasun munduan. Orduan, galdera izango litzateke eta osasun arloko profesionalen formazioa matematikan, ze formazio daukate osasun arloan lan egingo duten profesionalak matematika arloan. Hemen, batxilergora bagoaz, batxilergo zientifikoaren bi adar ditugu, natur eta osasun zientziak eta teknologia zientziak, eta seguru matematika denok kokatzen dugu teknologia zientzietan. Baina, errealidade bat da, matematika berdinak dauzkatela batzuk eta besteak, matematika berdina ikasi behar dute gure gazteak, bai adar honetatik, zein honetatik, joan gaur egun behintzat gauzak ez badira aldatu. Eta hurrengo galdera zen, eduki berberak beharko lituzkete denak, eta zer uste dute beraiek, ikasleak edo profesional horiek zer uste dute honetaz, guk ikaslei galdetu diegu. Eta ikasle talde bat hartu dugu eta galdetu diegu zein den beraien ustez matematikaren behar izana eta baliagarritasuna osasun zientzietan, zein den beraien zaletasuna matematika gogotsu ikasten duten edo ez, zein den nota, emaitza, ateratzen dutena matematikan, eta zein goi mailako ikasketekin eta lanbidekin erlazionatzen den. Hemen gure emaitzak lagin txiki bat hartu dugu, eta gure inguruan 24 ikasle hartu genituen, eta niri negardura eman zidaten emaitza hauek. Naturzientzietako, osasun eta naturzientzietako batera daude, ikasle gehienak uste dute matematika, eta hemen emaitza mutxi batzuk ekarri ditute, goi mailako ikasketetan, hau da, beraien hurrengo urteko ikasketetan, ez dutela beharko, 73ak. Ikasitakoa ere ez dutela baliagarria izango, erdia baino gehiagok. Etorkizuneko lanbidean, ez ja ikasketetan, etorkizuneko lanbidean ez dutela beharrezkoa izango, berriro 73ak. Ez dutela ez da baliagarria izango, 74ak. Zaletasuna, 10etik ze gogotzu ikasten duten matematika 10etik regletan markatzea eskatu genien eta neurtu genituen 5,7. Baina nota 8,5, ikasle onak. Ikasle onak dira, baina ez zaizkie matematika gustatzen. Eta gainera uste dute, ez dutela behar izango inoiz matematikarik gehiago, behin batxilergoa bukatzen dutenean eta selektibitatea gainditzen dutenean. Eta galdetu genienean, beraien etorkizuneko profesioarekin ia erlazionatzen duten, eman genien zerrenda luze bat, gaur egun erkidegoan eskaintzen diren gradu guztiak eta goi mailako zikloren bat ere, markatzeko zeinetan uste zuten matematika beharrezkoa izango zala. Beraien etorkizunarekin lotuta daudenak, ia bat ere zuten markatzen zituzten ingenieritzak, arkitektura, baina erizaintza, edo medikuntza, edo biologia oso gutxi markatzen zuten. Hor, apur bat tristurarekin geratu ginen, ez? Gure galdera hemen irakaskuntza nire lanbidea da bebai, ez bakarrik ikerketa. Orduan, zein da erreflexioa, ez? Matematika beharrezkoa da osasun zientzietan, galdetzen diot neure buruari. Eta horreri erantzuteko, pentsatu nuen, osasun arloko profesionalak zenbat matematika jakin beharko luke. Benetan zenbat jakin beharko luke. Eredu horiek garatzeko beste jakin beharko luke,
edo eredu horiek erabiltzeko, ulertzeko beste jakin beharko luke, dudarik gabe esango genuke, edo ni behintzat esango nuke lehenengoa ez, baina bigarrena bai. Orduan, agian matematika beste modu batera irakatzen zaie, porque beraiek ez dira zertan gai izan behar eredu horiek garatzeko, baina bai gai izan behar dira norbaite garatzen dituenean ulertzeko eta erabiltzeko. Uste dut importantea dela, ez bakarri beraientzat, gizartearentzat eta osasun profesional hobeak izango direla benetan hori ulertzeko gai badira. Baina honek beste buelta dauka. Matematikariak zenbait jakin beharko genuke osasunaren inguruan. Osasun profesionalak kejatzen dira eta arrazoiz matematika gutxi dakitela, baina ni neu pentsatzen du nire buruan zenbat medikuntzako kontzeptu ezagutzen nituen nik hasi nintzenean honetan lanean eta oso eskasa zen nire jakintza maila medikuntzan ere. Pazientea tratatzeko beste jakin beharko genuke edo arriskuaren ondorioak ulertzeko beste jakin beharko genuke. Eta berriro, lehenengoa esango nuke ez, pazientea tratatzeko badago profesional bat, baina bebai nik edo ni bezalako profesionalak ereduak garatzen ari garenean oso ondo ulertu behar dugu gauza bat eta bestea esatearen eta aurrezatearen ondorioak zeintzuk izan daitezkeen. Uste dut hori oso importantea dela bebai. Beraz, zer bermatu beharko genuke, zein izan beharko litzateke orain hezitzaile moduan gure helburuak, elkarlana albidetzea, hemen inork ez du denetaz jakin behar, beraz, elkar lan egin beharko genuke, elkarrekin lan eginez askoz aberatzagoak izango ginateke, baina bebai hizkuntza berdina erabili beharko genuke, eta ez nago euskaraz hitz egiten. Hizkuntza berdina erabiltzea kontzeptualki nire arazo larrienetarikoa ni osalean aholkularitza ematen hasi nintzenean zen hitz guztiak ulertzen ditula, baina ez nuen ulertzen zer galdetzen zidaten hitzak ulertu arren. Eta alderantziz, nik neuk azaltzen nienean zer egiten ari nintzen nire modeloatan, beraiek seguruenik hitz guztiak ulertzen zituzten, baina ez zuten ulertzen nik zer helarazi nahi nien. Orduan, hori ez da bat ere simplea, hizkuntza berdin hori hitz egin ahal izateko nik uste honelako zikloak oso importanteak direla, divulgazioa eta emaitzen difuzioa, zabaltzea, ikaragarri importantea da guk jakin ahal izateko ze hizkuntzetan hitz egiten ari garan. Eta batez ere emaitzekin oso kritikoak izan behar gara. Hemen metodo zientifikoa nolabait gizaki bezala ere erabili behar dugu. Guri norbaitek zerbait esaten digunean pentsatu behar dugu zertan oinarritua dagoen, entzuten dugunean zerbait edo askotan medikuak kontatzen badigu zerbait edo gaixo bagaude eta ematen badigu emaitza batzuk edo hau edo bestea gomendatzen badigu kritikoki arrazoitzu behar dugu hor eta pentsatu ze ondorio, ze arrisku, ze onura, zer dakartzan gauza bakoitzak eta galdetu, ez dugu pentsatu behar, ez dugu ulertuko zergatik, medikoa gai izan behar da guri asaltzeko guk ulertzeko moduan. Orduan hori asko landu behar dugu, nolabait kritikoak izatea bai gizaki moduan eta bai profesional moduan landu behar dugu. Eta berriro bueltatuz hasierara, nahiago dut ikusi matematika eta osasuna amildegiarekin tartean baizik zubi luzearekin. Kontziente naz zubia luzea dela, kontziente naz denbora behar dela bide hori egiteko, baina beste esparru batzutan askotarako guk geuk bide luze bat egiteko ez daukagunekerik. Mendira jun nahi dugunean naiz eta ibilbide luzea izan gustora juten gara. Askotaragoazean naiz eta ibilbide luzea izan hor ikusten badugu bidea dagola eta ez bagara beldur edo ausardiarik ez badugu askorik behar, askoz ere erosoago hartuko dugu bide hori. Orduan niri gustatuko litzaidake bidea luzea izan arren zubiarekin ikustea, edo areta gehiago, askoz gehiago gustatzen nik osasunean lan egiten dut matematikari moduan. Matematikarianaz, baina nire helburuak osasunekoak dira. Matematika niretzat tresna bat, erramintza bat da. Gustatuko litzaidake matematikan ibiliz osasunera iristea. Hori izango litzateke nire helburua eta niri gustatuko litzaidakena nik irakasten ditudan ikasle askok, edo ni nolabait irakasle askontzat badakit maestrana zela, beraiek hori jasatea eta ikustea hori posible dela eta horretan lanean ari garala. Eta horregatik esaten dut eta bukatzen dut esanez, 21. mendeko osasun erronkei aurre egiteko matematika uste dudala prest dagola. Eta eskerrik asko.